Nire, musiki izen da niretako zoragarria. Hasi nintzen, emeretzi urteki, eta joan nintzen, profesora pidu batekin ibini nintzen, esango profesoriako ez. Bai, lehenengo hasi nintzen, Arrasaten, Don Justo Munar izan, bandako Arrasateko lagilea. Eta arekin hasi nintzen, zortzi urtekin, solfeoa eta pianoa, Esturizetan. Eta gero joan nintzen, ja, esaminetan, 12 urtekin Zaragozara. Arekin eneuen, lau urte pianoa eta solfeoa. Eta gero ja, hori bera hil zan, eta segin neuen Joan Arzamendikin. Bebaitza da direktoria Arrasatekoa. Eta arekin ja bukatu neuen 19 urtekin ja karrera dana. Gero, guztetak jaten bebai asko, gitarria. Eta lehenengoko mutikoak etorten zienak, neuen pianua, kanto koral, eta solfeoa. Eta ja, hasi ditzen ja, gitarrakin, ebuten. Gitarrako profesoria zan, Bitorixekua. Eta gero, bebai, horrekin egon ditzen lagurtero, eta gero, beste profesora bat izen zan, Miguel González Bastida, direktoria Bergarakua. Gero, guztetek jaten bebai asko txistua. Eta hasi ditzen bebai txistua, Kondibetri Uriarte, Atxabaltakua. Osa, ibilinaz, denpora guztia ikasten. Eta gero, joan ditzen bebai, Francisco Escudero, eta arekin jeneuen, harmonia, kontrapunto, fuga eta komposizion, lagoizak. Eta gero, neukaten nien 50 urte, ba, etorten ziren mutikuak eta nik ez nekixen gitarra elektrikoa joten. Eta joaten ziren beste Arrasate musikalera Esturizetan. Eta niri, nirekin eziriken, orduen joan nintzen egun baten, Donostiara eta profesor batekin jan, aziritzen ikasten gitarra elektrikoa. Eta gero bajua. Osa, egin jontan netatik. Erakutsi, baina bizitza guzti ikasten ere pasa duzu. Ba, klaro, klaro. Esturizetan eta gero klaseak abuten. Bai, baina oso derto, eh? Oso zoragarria izan da.